Azkenik, laugarren fase batean, azaroaren 9an, zazpigarren planaren eztabaida soziala egin dugu, fase honetan Euskal Autonomia Erkidegoko agente politiko, ekonomiko eta sozialak eta herritarrak parte hartu dute, fase honetatik abiatuta, zazpigarren planaren behin betiko dokumentua prestatuko dugu eta nahitaezko txostenak igorri ondoren, emakunderen zuzendaritza kontseiluan onartuko da eta azkenik gobernu kontseiluan.